Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Ander, arratsaldeon. Arratsaldeon. Konta iguzu, aurkeztu zazu pixkat zure burua hasi baino lehen. Bale, ni Ander naiz, Iruñan bizi naiz, esan jaioa, baina orain Iruñan bizitzen. Eta urte hau Irlandan eman dut, han lanean, eta duela gutxi iritsi naiz berri eginara, hemen geratzeko. Zer ikasi zenuen? Nik ikasi nuen Bartzelonan filologia hispanikoa, eta gero Salamancan master bat egin nuen gaztelaniako irakaslea izateko. Orduan nire ikasketa jarraituz, hezkuntzako ministerioko programa batean sartu nintzen, eta deitzen da Auxiliares de Conversación, eta Irlandara joan nintzen han bigarren hezkuntzako zentru batean lan egitera. Zergatik Irlanda? Programa honek ez zituen herrialde asko aukeratzeko, eta gainera puntuazio bat behar duzu nahi duzun lekura jateko. Orduan Australia, Nueva Zelanda eta leku horiek interesgarriagoak ematen dute, baina puntuazio gehiago behar da. Orduan nik neukan puntuazioarekin Irlanda eta Erresuma Batuaren artean nengoen. Eta Erresuma Batua eta Irlanda artean, Irlandan gehiago erakartzen nuen. Batez ere, Irlandan egona nintzen. Orduan irlandesek irekiagoak iruditzen zitzaizkidan, eta horregatik nahiago nuen Irlandara joan Erresuma Batura baino, eta azkenean sortea izan nuen eta Irlandan eman zidaten plaza. Beraz, egia esan da sorte pizka bat izan nuen, bai. Eta beraz, urtebete pasatzen nuenan lanean? Bai, hori da. Iraian joan nintzen, irailaren bukaeran eta maiatza bukaera arte. Ezen urte oso bat izan, baizik eta kurtso bat. Eta han eskola batean lan egiten nuen, baina gero egia esan da programa honek ez zituen ordu gehiegi, ez genuen ordu gehiegi lan egiten, 12 ordu bakarrik astean, eta orduan beste lan bat bilatu behar izan nuen, orduan astean zehar eskolan egiten nuen lan, eta asteburuetan hotel batean, zerbitzatzen. Eta zaila egin zitzaizun lana aurkitzea, bigarren lan hori aurkitzea? Egia esan da ez. Egia esan da nire kurrikuluma pixka bat apaindu nuela, ez neukalako esperientzian egin. Baina apaindu eta gero aste batean aurkitu nuen lan hau, eta gainera oso malguak izan ziren ordutegiarekin, eta orduan oso ongi etorri zitzaidan, astean zehar eskolan lan egiteko eta asteburuetan hotelean lan egiteko. Eta egia da, adibidez, Irlandan ni Galwayn egon nintzen, mendebaldean dagoen herri hiritarteko leku batean, eta han lan asko dago. Batez ere
restaurantetan, hoteletan eta tabernetan lan asko dago, eta ez da zaila lan aurkitzea. Hizkuntza ez da oztopo bat lan aurkitzeko, hizkuntza ez jakitea? Bai, bada. Hango hizkuntza ez badakizu. Izan daiteke oztopo bat, zerbitzatzen duzunean edo bezeroekin harremanetan jarri behar zaizunean. Baina bestela, sukaldean lan egiteko edo garbitzeko lan asko dago eta han ez dute hizkuntza kontuan hartzen. Eta, ni joan nintzenean ingelera mailan nahikoa neukan, orduan ez nuen arazorik izan gero zerbitzari bezala lan aurkitzeko. Eta bertan lana nola antolatzen dute? Nolako dira lanaldiak? Adibidez, eskolan lanaldi arruntak dira, hemen bezalakoak. Egia da, bigarren hezkuntzako zentro honetan, lan egiten dutez 9:00-etatik 4:00 arte. Hemen bakarrik goizean da eta nire arratsaldera arte lan egiten dute. Eta hor bai nik ezin nuela ezer egin, haiek ematen zidaten ordutegia eta nik ordutegia bete behar nuen. Eta gero hotelean adibidez, nahiko malguak ziren eta manager bat genuen, orduan eskatu bat zenion nahi zenituen orduak eta nahi zenituen egunak. Batzuetan erraza zen egun horiek ematea eta beste batzuetan ez. Baina normalean nahiko malguak ziren ordutegiekin, egunekin eta nahiko esperientzia nahiko ona izan da. Eta ze bizimodu dute bertan? Ze bizimodua? Adibidez, neguan ez dago argi asko. Orduan, 9:00-etan eguzkiteratzen da eta 5:00-etan sartzen da. Orduan, klaro, 4:00 edo 5:00-etan lana bukatzen duzunean ja iluna dago. Etxera edo pubera. Orduan, pubek daukate giro oso handia. Batez ere Galwayn, ninengoen hirian, 2 unibertsitate oso handi daude, orduan ikasle pila daude, eta abaritzen zen giroan, batez ere gazte asko zeuden, orduan oso arrunta zen 5:00-etan, 6:00-etan jadenak pubera joatea. Eta han beti daukazu, edo ia beti daukazu musika zuzenean, garagardoa nola ez, eta halako gauzak egiten dituzte. An Irish band, but she fell in love with an Englishman. Kissed her on the neck and then I took her by the hands. And baby, I just wanna dance with my pretty little Galway girl. You're my pretty little Galway girl. Hey. You know she beat me at darts and then she beat me at pool. And then she kissed me like there was nobody else in the room. As last orders were called was when she stood on the stool. After dancing to Kaylee singing to trad tunes. I never heard Carrick Fergus ever sung so sweet. Gero, kirol asko ere praktikatzen dute, batez ere nire ikasleek, haiek dauzkate kirol propioak, adibidez hurlinga edo daukate ere futbol gaelikoa, eta asko praktikatzen dituzte haien kirolak. Orduan, gazteak direnean kirol gehiago egiten dute, gero ja pabera gehiago, ikaslea hor biak batera, baina normalean hori zen. Pabean bildu eta gero ja etxera ez oso berandu. Beraz, festa batez ere pub horietan egiten da? Bai, festa normalean pubetan egiten da, etxeetan, noiz behinka ere, baina normalena hori da. Lana eta gero adibidez, edo klaseak eta gero lagunekin pub batera joan, eta gainera serita, denak pintak edan, eta gero ja whiskyarekin edo alkohol gogorrarekin hasten zara, edo hori ordaindu alduena. Klaro, han alkohola askoz garestiagoa da. Orduan adibidez, Guinness pinta batek 5 euro balio du. Orduan, ezin dituzu gehiegi hartu, batez ere ekonomiagatik. Baina festak hori da, batez ere pubak bene ordu bitan izten zituzten eta gero batzuk afteretara doaz edo diskoteketara. Dauzkate adibidez Galwayn ikasle hiri bat izanez, dauzkate egun batzuk festa handiak ospatzeko. Adibidez daukate ikasle aste bat, eta orduan hor egunean zehar ere ateratzen dira, eta gero St. Patrick's, oso famatua dena. St. Patrick's nik
espero nuen Sanfermineko modu bat antzekoa izatea, baina ez. Goizean izan genuen desfile hau, eta han hirian bizi diren komunitate guztiak desfilatzen dute, eta gero bai pabetara doazela, musika gehiago dago pub guztietan eta kalean, baina nahiko egun arrunta iruditu zitzaidan, festa handia, baina beste festak bezalakoa. Ez Sanferminak bezain handia. Hori, nik espero nuen jende gehiago kalean eta kalean gehiago ospatzea, baina ez da pabetako gauza ere, orduan, nahiko arrunta. Aipatu duzu, Ander, orokorrean gauza garestiagoak direla. Bai. Baina soldatak altuagoak dira ere bai, hau da nolako da ekonomia bertan? Bai, asko altuagoak. Ez da horren garestiena alkohola eta alokairua da. Alokairua bai daukatela alokairu arazo handi bat. Larria gainera Goldwyn larriagoa da, ikasleak daudelako, eta orduan ikasleek alokatu behar dute, gauza da ez daudela eraikinak, etxeak dira. Orduan oso sakabanatua dago dena, eta ez daude behar diren bezain etxe denentzako. Orduan alokairuak oso garestiak dira. Eta gero bestea supermerkatuan eta janaria eta hori nahiko antzekoa da. Baina egia da soldatak askoz ere altuagoak direla. Adibidez, nik zerbitzari lanetan nengoenean, uste dut 10 euro orduko irabazten dituela, eta hori da Espainian, Estatu Espainolean, gaztelera irakasle batek konbenioan daukagun soldata. Orduan gehiago irabazten nuen, han zerbitzari bezala, hemen gaztelera irakasle bezala. Eta gaztelera irakasle bezala bertan, zenbat irabazio dira? Uste dut normalean 20-25 euro direla, eta adibidez klase pribatuak bai 30-35 euro orduko ordaintzen direla. Orduan nahiko ongi ordainduta dago. Osongi. Bai. Hemendik alderatzen baitugu osongi. Bai. Eta Ander, haien bizimodutik zer daula deigarriena? Bai, nire deigarriena, adibidez pabarena, nahiko deigarri egin zitzaidan, ez egunero, baina askotan pabera joatea, eta gero han ez da hemen, ez dute guk daukagun festaren irudia. Haientzat festa da lagunekin ateratzea eta edatea bakarrik. Asko edaten dute, asko edo oso azkar edaten dute, eta orduan hori mozkortzen dira, baina ez dute dantzarik egiten, eta... Eserita, Bai, hori, eserita, denok eserita, gau osoa, ordu biak arte, eta orduan jadenok erdi mozkor, etxera. Lotara. Bai. Orduan hori nahiko deigarria egin zitzaidan, bai. Gero orain, egia da katolikoagoak direla, ez da asko nabaritzen han bidaiatzen duzunean eta horrela, baina adibidez nik nire klasean, nire ikasleekin, hemen DBH izango zena, nik galdetu nuenean zenbatek joaten ziren bezetara, eta klasea baino erdia joaten zen. Orduan, hori, ere deigarriak egin zitzaidan, naiz eta jakin Irlandan nahiko katolikoak izan direla orain arte gutxienez. Eta hori esango nuke, agian gauza gehiago daude, baina orain ez ditugu gogoratzen, baina orain. Ados. Ander, konta iguzu, janariaren inguruan nola badago plater berezirik edo berezitasunik? Egia esan da, janaria faltan gehien bota nuen izan zen, eta egia da Irlandako janaria ez dela oso ona. Beti dena nahiko antzekoa da uarte osoan zehar, ez du berdin du iparraldera joan, hegoaldera joan, ekialdera joan, dena nahiko antzekoa dena.
Eta orduan han egiten dutena da beti dena haragia asko jaten dute, eta beti patatarekin, patata oso garrantzitsua da. Eta gero barazki egosiekin eta hori horrela jarri. Orduan nahiko arrunta da filete bat jatea, beti saltzarekin eta patata eta barazkiekin. Gero hango plater famatuenetako bat izango litzateke fish and chipsa, dela ere resuma batukoa. Baina egia da oso fish and chips ona daukatela leku batzuetan. Itsaso inguratuta daudenez, oso arrainak dauzkaten eta ongi ateratzen zaie, baina hori ez da hango janaria ez da oso berezia eta ez dauka nahiko laua da, nahiko apala. Orduan ez da oso gauza ona. Osea, Irlandara bazoaz ez zara joango janariagatik. Eta afizioak, ze afizio dute bertan? Kirolak nahiko garrantzitsuak dira, batez ere bertako kirolak, hurling, futbol gaelikoa, rugbia ere oso garrantzitsua da. Orduan, adibidez, 6 nazioetako txapelketa izan zuten aurten, eta asko bizitzen dute hori. Eta kirolak asko gustatzen zaie ere, surfa egiten dute, itsasoko kirol asko ere, eta gero, adibidez, ni bizi nintzen Galwayn, ni bizi nintzen hirian antzerki asko dago. Egia da, Irlandan idazle pila daudela. Uste dut, idazle gehien sortzen dituen herrialdetakoa dela. Orduan, asko gustatzen zaie literaturarekin edo artearekin zerikusia dituzen gauzak. Adibidez, festival asko dauzkate, antzerki festivalak, musika pilo gustatzen zaie ere, hori bai. Orduan, musika asko jotzen dute, kontzertu asko daude, eta asko doainik, orduan, musika entzutera eta kontzertuak ikustera asko doaz. Orduan, esango nituzke hori, kirola eta batez ere musika. Eta zu gaztelera irakastera joan zinela, gustuko dute gaztelera, gustatzen zaie? Egia esan, orain gaztelerak garrantzi handia hartzen ari da Irlandan. Han aukeratu behar dute nahitaez atzerritar hizkuntza bat, eta orain dauzkatenak frantsesa, alemaniera eta gaztelera dira. Orduan, tradizionalki frantsesa aukeratu dute eta ikasi dute, batez ere, Eliza Katolikoak Frantziatik monja eta apertsak eta orden batzuk, orden asko Irlandara joaten ziren Frantziatik, eta han Elizak eskolak irekitzen zituzten eta orduan frantsesa irakasten zuten. Baina orain irlandes asko Espainiara doaz oporretan. Orduan gaztelera gertuagoa egiten zaie. Egia da, gaztelera normalean esaten dela frantsesa dela jakituriaren hizkuntza eta kulturaren hizkuntza. Alemaniera dela teknologiaren eta ingeniaritzaren hizkuntza, eta gaztelera dela oporretako hizkuntza eta festaren hizkuntza. Bai, oraindik irudi hori daukate. Eta gure lana irudi hori edo pentsamendu hori aldatzea zen pixka bat, erakustea gaztelerak zerbait gehiagorako balio duela. Eta gure lana batez ere zen kultura edatzea, hemengo kultura han edatzea, ez dela bakarrik hizkuntza bat, ez da bakarrik oporretako hizkuntza eta komunikatzeko hizkuntza bat, baizik eta atzean kultura bat dagoela eta kultura hori pixka bat edatzea. Eta euskeraz, Euskal Herriaz, bazekiten zeo zer? Gutxi egia esan da, egia da gazteek gutxi dakitela, eta helduagoek bai gehiago entzun dute batez ere gatazkengatik. Azken finean Irlandaren eta Euskal Herriaren
situazioak nahiko antzekoak izan ziren, eta orduan jende helduagoak ezagutzen duela Euskal Herria, eta esaten diozunean Euskaldunak zarela badakitela nongoa zaren. Bestela beti azaldu behar zen nuen, ez? Baina, hori, ez daude ziur zer den edo agian entzun dute, baina ez daukate ideia orokor bat, ideia finko bat. Gaiez guztiz aldatu zerain, nola harremantzen dira haien artean? Nola harremantzen dira? Hemen kuadrilla ditugu, harreman nahiko estuak ditugu? Niri kostatu zitzaidan irlandesak ezagutzea. Lehendabiziko 3 hilabetetan ez nuen bat ere ezagutu, bakarrik eskolako irakasleak eta horrela. Eta abenduan ja hotelean sartu nintzen lan egitera. Orduan han bai irlandesak ezagutu nituela eta han pixka bat ikusi ahal izan nuen nola harremantzen diren. Eta egia da, kuadrillak ez daude hori hasteko. Orduan nahiko individualak dira, oso jatorrak dira eta hori oso jatorrak eta berehala hitz egiten dizute. Hori bai, pub batera zoazenean berehala hitz egiten dizute eta haien bizitza kontatzen hasten dira, baina gero nahiko itxiak dira beren zirkulo pribatuetara sartzen uzteko. Orduan nahiko individuala da eta hori bai noizbehinka batzen dira batez ere pubera jateko eta holako gauzak. Nik ikusi nuena pubera jateko zen beretzikin. Bestela, noizean behin geratu zinen batekin pase bat emateko eta hori, baina gehienetan hori zen. Lanera jaten ginen, lanean elkartu eta gero lanetik pubera eta gero ja etxera. Baina beste planik egiteko... Harreman estu egirik, beraz ez? Haiekin ez nuen harreman estu egirik egin. Eta haien artean, ikusi nuenagatik nahiko ez ziren estu egiak, nik ikusi nuenagatik. Eta bizitzeko toki atsegina dela esango zenuke? Bai, Galway bai. Galway. Egia da, Irlandako beste leku asko. Irlanda nahiko rurala da, orduan jende asko herri txikietan bizi da, eta orduan herri horiek nahiko aspergarriak egin daitezke, nik uste dut, eta gainera eguraldiak ez du gehiegi laguntzen. Egia da ez dela horren txarra, hango eguraldia ez da horren txarra eta ez dago horren aldea, hemengo eguraldia eta Irlandako eguraldiaren artean. Baina egia da, nahiko egunero euria egiten duela. Orduan, nik zorte handia izan nuen eta Galwayn bizi nintzen eta hiri nahiko handia da zen. Orduan oso atsegina zen, gauza asko zeudelako egiteko, mugimendu asko zegoelako, giro handia, eta oso giro ona. Eguzkia zegoenean, jende elkartzen zen belarretan eta kostaldean, onbartzara jateko. Orduan oso atsegina zen, batez ere hori natura oso gertu daukazulako. Galwayn adibidez, oso ibai zabala zegoen erdian eta hori natura hiriaren barruan zegoen. Orduan horrek oso atsegina egiten zuen. Baina Irlandako beste herri batzuk azken finean nahiko antzekoak ziren eta gero egiteko gauza asko ez zegoen. Orduan, Galway nik esango nuke oso atsegina dela. Eta gainera ez da Dublin handiegia dela, garestiegia, gainera egia da adibidez garraio publikoa nahiko txarra dela, baina halere oso ongi bizi da. Eta atzerritarrek nola ikusten da dituzte? Ze irudi dute?
Bale, orain Irlandan atzerritar pila daude, Dublinen batez ere. Dublinen atzerritar gazte asko eta Galwayn ere orain atzerritar asko daude. Orduan nahiko ituak daude atzerritarrak ikustera. Nik uste dut ez dela, adibidez, nik entzuna dut adibidez Inglaterran, nahiko jendeak ez duela gehiagion hartzen, adibidez zerbitzari bezala atzerritar bat izatea. Eta Irlandan nahiko arrunta zen, adibidez nire hotelean erdia atzerritarra ginen. Erdia irlandesak eta beste erdiak mundu osotik, Afrikatik, Asiatik, Europatik, leku guztietatik. Orduan nik uste dut nahiko barneratu daukatela atzerritarrak ikustera edo egotera. Egia da, leku guztietan dagoen bezala, atzerritar batzuk klase altuagokoak direla eta beste batzuk klase baxuagokoak. Adibidez, Poloniako jende asko etorri zen 2000ko hamarkadan eta orduan hor bai arrazismo kontuak egon zirela. Eta gero ere Afrikatik eta datozen atzerritarrek ere rasismoa jasan dute noiz behinka. Orduan, leku guztietan gertatzen den bezala, tamalez, nahiko dituta daude, baina oraindik ere arrazismo kontuak ere dauzkate. Laguntalde batekin itzuliko bazina Irlandara, ze ibilbide prestatuko zenieke? Nire gurasoei eta etorri ziren lagun batzuei egin niena. Nik Irlandako ekialdea saltatuko nuke, ez duelako gauza handiri. Dublinen agian egun bat edo bi eta orduan mendebaldera joan. Mendebaldea da Irlanda, han dago Irlanda salvajea bezala esaten diote. Baina han dago nik uste dut Irlanda autentikoena. Galwayra joan zuzenean, Galwayk oso giro ona daukalako eta hiri giroa daukazu, baina oso giro autentikoa. Dublinekoa nik uste dut oso internazionalizatua dagoela eta orduan zailagoa dela pub batera joan eta Galwayn dagoen giro hori sumatzea. Orduan Galwayra joango nintzateke eta gero Galwaytik oso hurbil nahiko zonalde politak daude, adibidez Aran uharteak oso gertu daude eta horiek oso interesgarriak dira irlandesa hitz egiten den leku gutxienetako bat delako. Orduan han bai joan zaitezkela eta irlandesa entzun hango biztanleen artean eta oso polita da. Da Irlanda txiki bat bezala, orduan ikusi aldituzu landa berdeak, harrizko hormak, ardiak, animaliak eta hori, animalia asko daude Irlandan eta hondartza eta itsasoa. Hango itsasoa oso salvajea da, orduan asko jotzen du uhartearen kontra eta hori nahiko ikusgarria da. Eta gero ere handik hegoaldera joango nintzateke, Kerryra. Kerry ere oso polita da, han daukate Ring of Kerry dela kotxez egiteko ibilbide bat, eta hori bai dela berdeagoa eta zuhaitz gehiago daude. Han ikusi aldituzu Irlandan dauzkaten basoak, ez daude baso asko Irlandan, nahiko laua da eta ez dago zuhaitz asko, baina hegoaldeko natura askoz berdeagoa da eta naturalez esplosio bat bezala, orduan oso polita da. Eta niri falta zitzaidan iparraldera joatea. Duela 4-5 urte, Irlandako iparraldean egon nintzen, eta ere oso polita da, gauza asko daude ikusteko, batez ere natura da Irlandak daukan gauzariko benetako, paisaiak oso politak dira, eta batez ere kostaldea, orduan hori mendebaldea. Ados. Eta han egon da, zer boto zenuen faltan gehien? Gehien janaria, hori bai. Eske gauza... Familiaren gainetik. Bai. Ze janaria, hango janaria beti oso berdina zen, nahiko hori, variedade gutxi. Orduan, azkenean oso aspergarria egiten zen, beti gauza bera sukaldatzea edo kanpora joan eta gauza bera jatea.
Eta orduan, pues, falta zitzaidan pixka bat zapori gehiago, ez dakit. Nik, bueno, saiatu nintzen nire, pues, hemengo gauzak eta horrela, sukaldatzen. Adibidez, txinatar dendetara joan behar nuen dilistak eta garbantzuak erostera, ze haiek ez dituzte hartzen. Orduan, hori izan zen faltan gehien bota nuena. Gero familia, bueno, ere, baina egia da, oso hilabete gutxi egon nintzela familia ikusi gabe, 3 hilabete eman nituen, eta gero itzuli nintzen Gabonetarako, eta gero 2 hilabete, bueltatu eta 2 hilabete eta gero nire gurasoak etorri ziren, eta gero 2 hilabetetan hemen nengoen. Orduan, Bartzelonan ikasten nuenean gutxiago ikusten nituen, orduan, bueno, bai, faltan bota, baina batez ere, gehien bota nuena, faltan bota nuena, izan zen ere lagunak eta familiak, bueno, lagunek eta familiak ekartzen zirenean. Ze bizitan datortzenean, pues, oso ongi, baina, klaro, nik faltan botatzen nuen, pues, adibidez urtebetetzetan, edo hemen antolatzen diren festetan, lagunekin, eta hori ez egotea, hori bai bota nuela faltan. Eta anekdotarik? Kontatu daiteken anekdotarik? A ber, eske pentsatu behar dut. Nahiko deigarria izan zen, nik lan egiten nuenan bertako gaztelera irakaslearekin. Eta irakaslea irlandesa zen. Baina ara joan nintzenean eta hitz egiten hasi ginenean, esan nien, ni Nafarroakoa naiz, Iruñakoa. Ez esan, nik lehengusu batzuk dauzkat Nafarroan. Bai, non? Irunberrin, eta klaro, Irunberri ez ondoan dagoen herria da. Ez esan, nola ditzen dira? Bueno, izenak eman zizkidan, eta gero hemen galdetu, eta bere lehengusua eta nire lehengusina lagunak dira. Orduan, bai, Irlandako, oso txikia egin zitzaidan momentu horretan. Eta gero ja, bere... familian zonden ia. Bai, gainera gero, nire irakaslearen ezkontzara, lehengusu hauek etorri ziren, eta egan ezagutu ginen, da, bai, lagun asko eman komunen genituen eta Eta orain, bueno, iritsi berri zara. Bai. Eta zertan zabiltza, ze asmo duzu orain eta etorkizun hurbilerako? Bai, bueno, nik esan dudan bezan, Salamankan egin nuen gaztelera irakasteko master bat, baina da atzerritarrei gaztelera irakasteko master bat. Eta orduan orain, hemen kapa egingo dut, bigarren hezkuntzan irakasle izateko masterra egingo dut hemen UPNan. Eta gero aurkeztu, eman zidaten plaza bat Japonian gaztelera irakasteko unibertsitate batean apirilean, eta orduan hori, apirilean ara joango naiz. Orduan etorkizunan nahiko zuzendua daukat, bai. Bueno, orduan urrengo saioan Japoniari buruz egingo dut. Bai, Kyotori buruz, bai. Eta orduan bidaiatzea gustuko dut. Bai, asko. Orain Romatik etorri naiz, hotelean bukatuta gero eta Irlandan bukatuta gero diru pixka bat neukan, eta orain denbora daukat, eta denbora eta dirua izan da, aprobetxatu nahi nuen ibiatzeko, eta hori Erroman egon naiz astebetez. Eta orain ja gertuago, ibiliko naiz. Gero ja Japonia ez? Gero ja Japonia, bai. Ander, nola hitz gutxitan nola deskribatuko zenuke Irlanda? Irlanda ezagutzen ez duen pertsona batentzat. Nik esango nuke oso herrialde atsegina dela, jendea oso atsegina da, oso jatorra. Han daukaten giroa oso giro atsegina da eta han geratzeko gogoak ematen ditu. Gero paisaiak ikusgarriak dira, oso berdean, topiko bat ematen du, Irlanda berdea dela, baina egia da oso berdeak eta dauzkaten berdeak oso bereziak dira, dauzkate oso berde desberdinak eta denak oso bereziak dira. Orduan, nik esango nuke hori oso atsegina dela eta gainera konexio handia daukaten haien historiarekin. Eta hori ikusi alduzu jendea ezagutzen duzunean, jendearekin hitz egiten eta Irlanda bisitatzen duzunean. Oso herrialde zaharra da eta mantentzen dute giro hori, zahartasun eta aberastasun giro hori. Eta amaitzeko,
Atzerrira joan nahi duen edo, zalantzati dabilen pertsona bat izuzte holko emango zen? Bueno, nik esango nioke joteko duare gabe. Ni bitan bizi izan naiz kanpoan, bata Txilen eta azkenekoa Irlandan, eta atzerrian bizitzea han daukazun bizitzen dituzun esperientziak bakarrik atzerrian bizi aldituzu. Orduan, esperientzia berriak edo bakarrik zu ezagutzeko edo zu ezagutzeko edo zure esperientziak zabaltzeko eta hori atzerrira joatean ikuste dut dela egin alduzun gozariko berena. Jo, Ander, mila esker. Hurrengoan, espero dugu Japoniari buruz egingo. Bai, arrazori gabe. Eta disfrutatu Iruñaz orain. Vale. Eskerrik asko. Mila esker. Xaloa Telebista, zure eskura. Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du.